Otsaiak 6 ditu gaur, asteartea da, asteragoaz honako zizkun albistek. Parlamentuko txosten juridikoak bide eman dio Ahalduguren bozeramaile aldaketari eta beraz hemendik aurrera Carlos Couso izanen da Ahaldugunen bozeramailea. AVT terrorismoaren biktimen elkarteak lehenengo antolatu dituen terrorismoaren inguruko jardunaldietara ez UPN ez da PP azaldu. Nafarroako gobernua babesten duten 4 alderdiak eta baita alderdi sozialista ere bertan izan dira. LAB sindikatuaren esanetan gobernuak ekonomiarentzat estrategikoa den finantza sistema publikoa sortu beharko luke. Trafikoak utzitako datuak aztertuta mugikortasun ereduan lanean segitzen dutela jakinarazi du Iruñeko udalak. Hiria oinezkoentzat eta bizikletan doazenentzat seguruagoa izateko zenbait neurri hartuko dituzte. 2 pertsona zauritu dira Iruñeko erdigunean zuhaitz bat erorita. Nafarroako artxiboak Bonaparte printzearen euskarazko eskuizkribuak irekian argitaratu ditu. Elkar ilustrazio eta ipun lehiaketaren 10. edizioa abian da. Haur eta gazteek ilustrazioak, ipuinak eta komikiak aurkeztu ahal izanen dituzte. Lanak apirilaren 9 baino lehen aurkeztu beharko dira. Iruñeko Alde Zaharreko inauteriak ostiralean hasiko dira Maritrapuren pregoiarekin. Politika kontuekin hasiko dugu gaurko albistegia. Parlamentuko txosten juridikoak bide eman dio Ahalduguren bozeramaile aldaketari eta beraz, hemendik aurrera Carlos Couso izanen da Ahalduguren bozeramailea. Parlamentuko txosten juridikoak bide eman dio Ahalduguren bozeramaile aldaketari eta beraz, Parlamentuko mailak aldaketa egin du. Hemendik aurrera Mikel Builez, Carlos Couso izanen da Ahalduguren bozeramailea. Fani Carrillo izanen da bozeramailearen ondokoa Teresa Ezen tokia hartuta. Mailaren bileraren ondotik Buile eta Saez elkarrekin agertu dira prentsaurrean. Builek esan duenez ardurak hartu dituztenek ez dute Ahaldugu ordezkatzen. Alderdi guztien txanda bukatuta Carlos Couso hitza hartu du, atzean Laura Perez eta Ruben Velasco parlamentariak lagun zituela. Lasaitasun mezu helarazi nahi izan dute, talde parlamentarioan inorrez dagoela sobran esan du bere mintzaldiaren hasieran. Cousok hala eskua luzatu die Buile eta Saezi elkarlanean aritzeko. Azalpenak ere eman ditu. Cousoren arabera bozeramailea aldatzeko arrazoia Ahalduguren barne gatazkak izan dira. Honela jokaturik ziurtatuta dugu ez dutela inor botako alderdiaren programa politikoa beteko dela eta akordio programatikoaren inguruko konpromisoak beteko direla. Izan ere, bozeramailearen sinadura askida parlamentari bat aldetik botatzeko. Gogoratu beharra dago Perez alderditik behin-behinean bota dutela kode etikoa larriki urratu dutelakoan. Builen hitzei erantzunez, Cousok dio 2015ko programa akordio programatikoa eta Ahalduguren ordezkari direla. Gainerako alderdiek ere izpide izan dute Ahalduguren egoera, geroa bai KH Bilduk eta Ezkerrak errespetua adierazi diote erabakiari eta eskatu dute alderdiaren barne tirabirek ez diezadiotela eragin aldaketaren gobernuari. UPNek eta PPek esan dute Ahalduguren egoera ez dela orekatua eta beraz horrek desorekatu egiten duela Nafarroako gobernua bera. PSNek barne arazoa konpontzeko eskatu du Ahalduguri hauteskundeetan babesa eman zioten 55.000 nafarrek ez dutelako merezi ikuskizun hau. AVT terrorismoaren biktimen elkarteak lehenengo aldiz terrorismoaren inguruko jardunaldiak antolatu ditu Nafarroako gobernuaren laguntzarekin. Gobernua sostengatzen duten 4 alderdiak eta baita alderdi sozialista ere bertan egon dira. Ez ordea UPN eta PP hauek biktimen alboan daudelako. Lehen da biziko aldia da AVT terrorismoaren biktimen elkarteak Nafarroako gobernuaren laguntzarekin jardunaldiak antolatzen dituela Iruñan. Hala azaldu du Koldo Martinez Geroabaiko bozeramaileak. Ekitaldea atzo arratsaldean egin zuten Baluarte jauregian, baina UPN eta PP ez ziren egon biktimen alboan omen daudelako. Goizeko agerraldien biek ala biek gogor kritikatu zuten gobernua, AVTko lehendakaria ere ekitaldia bera. Oso hitz gogorrak erabili zituzten Javier Espartza UPNko bozeramailea
bozeramaileak eta Ana Beltran PPko bozeramaileak. Lotsagarritzat jo dute Nafarroako biktimei entzungorrekin eta EH Bilduren txaloak jasotzea, lotsagarria ere Nafarroan etaren terrorismoaren biktimei bizkarra ematea. Espartzak esan zuenez, etaren biktima nafar gehienak aurka ditu Nafarroako gobernuak eta horregatik ez ziren ekitaldian egon. Biktima horiek joan izan balira, han egonen zirela ere gaineratu zuen. Barkosi arroa izatea leporatu zion eta gogoeta egiteko eskatu zion. Beltran are gogorrago mintzatu zen, gobernuaren kontra bakarrik ez, hau betoko lehendakariaren aurkaren mintzatu zen, haren hitzek Nafarroako etaren biktimak eta edozein nafar zintzo mindu dituelakoan. Espainiako gobernuko ordezkaririk ere etzen agertu ekitaldian. EH Bilduren ahotan izan zuten PPek eta UPNek ekitaldiaren eta gobernuaren aurka egiteko, hala ere koalizioa abertzalea jardunaldietan egon zen. Erabaki hori normaltasunean kokatu zen Mayorga Ramirez EH Bilduko bozeramaileak. Gero Abaik eta PSNek izpide izan zuten UPNren eta PPren jarrera, lotsagarritzat jo zuen Martinezek. Txibitek berriz gogorarazi zuen gisa horretako ekitaldi guztietara joaten direla. Politika alde batera utzita ekonomian sartuko gara, LAB sindikatuaren ustez gobernuak ekonomiarentzat estrategikoa den finantza sistema publikoa sortu beharko luke. Imanol Karreraren ustez, egungo finantza sistemak Europako nazioarteko kapitalaren interesei erantzuten die eta azkenean langileok ordaintzen ditugu gero eta sakonagoa diren krisen oinarriek dira. Horretarako erabakitzeko eskubide izatearen nahi agertu du gure sare sozial eta produktiboarentzat erabakirik egokienak hartzeko. Ekonomiaren norabideko finantza sistema oinarrizkoa da konpetitibitatea, inbertsioak enplegua sortzeko eta aberastasunaren birbanaketarako. Horretarako finantza tresna publikoa sortzeaz gain, sistema antolatzeko kapazitatea ere beharrezkotzat jo du Karrerak. Labeko Nafarroako bozeramaileak aldarrikatu du tresna hauek beharrezkoak direla jendarte justuago bat sortzeko, zeinetan ekonomia pertsonen zerbitzura egongo baita, espekulazio finantzarioa eta paradisu fiskalak jarraituko dira eta kreditu eta aurrezkiak sozializatzea botere finantziario korporatiboari alternatiba bezala. Prentsaurreko honen bidez, Labek banka publikoari begira, banka publikoaren alde, egin duen proposamena aurkeztuko dizuegu. Nafarroako gobernuak, Nafarroako ekonomiarentzat estrategikoa den banka eta sistema finantziero publikoa sortu behar duela uste dugu. Egungo sistema finantzieroak kapitalaren interesei erantzuten die eta guretzat ezinbestekoa da sistema finantziero publiko bat sortzea benetan inbertsio sozialak enplegua sortzeko eta ondasuna banatzeko defendatzea. Guretzat garrantzitsua da erdigunean pertsonak jartzea, paradisu fiskala eta espekulazioaren aurrean. Guretzat sistema finantziero publikoak justizia sozialari erantzun behar dio eta horretarako eskatzen dioguna Nafarroako gobernuari da sistema finantziero publikoaren alde egitea. Guretzat oso garrantzitsua da Nafarroak erabakitzea zein izan behar dugun sistema finantzieroak. Eta horretarako ezinbestekoa da esan dudan moduan erabakitzeko eskubidea. Nafarroako gobernua negoziatu zenean, akordio programatiko aretan bazegoen behar izan hori bazen ikertzea, konpromiso bat hartu zuten lau alderdiek ikertzeko Nafarroako gobernuak aurrerantzean behar izanik bazegoen banka publiko eta sistema finantziero propio bat izateko Nafarroak. Horretarako Bizilian S.A. enpresa adjudikatu zuten lan hori burutzeko eta 26 eragile guberne, LAB sindikatua barne galdetuak izan ginen gai honen inguruan. Pasadan astean izan zen gai honen ondorioen berri ematea, jakingo duzuenez, eta horretara gatoz,
ondorio hoien berri izan da, gure gomendioak Nafarroko gobernuari zeinek diren esatera. Esan behar baita galdeketa honekin batera, jardunaldi batera antolatu izan zela, nazioarteko esperientzia ezberdinak jasoaz, Europako esperientzien berri eman ziguten, jardunaldi hauetara ere lab sindikatua gonbidatua izan zen eta bertan parte hartu genuen, eta oso interes handiz jarraitu genituen bai Alemania, Holanda eta Frantziar estatuko esperientzia ezberdinak. Ikerketa honen ondorioak ezagututa, argi geratu da eragileon artean interes eta iritzi ezberdinak jasotzen direla. Eta hori horrela izan da, guk Nafarroko gobernuari ondorengo gomendioak luzatzen dizkiogu. Argi dugu eta horrela berresten dugu beste behin ere, Nafarroarentzat estrategikoa dela sistema finantziero publiko bat sortzea. Laberen iritziz, jendarteari zuzentzen zaizkion zerbitzu publikoak ez dira inolaz ere osasungintzan, hezkuntzan, azpiegituretan gelditzen. Estrategikoak izanik, politika publikoen eremuan kokatu behar dira, baita bai sistema finantzieroa bera eta bai energiari dagokiona ere. Gainera, bi sektore hauek erakunde publikoek sistematikoki bideratzen dituzten baliabide publikoez hornituak izaten dira. Hauei eskerrak mantentzen dira. Modu berean ez dugu lertzen sistema publikoa sistema pribatuaren izaeratik subsidiarioa izatea. Ez da eremu pribatuaren gabeziak betetzera etortzea ere. Sistema finantziero publikoa kredituaren eta aurrezkiaren sozializatzerako izan beharra du, inbertsio produktiboaren eta pertsonen eta enpresen babeserako elementu bultzatzailea izan behar du, elementu traktorea izan behar du gure ustez. Esan nahi dugu baita, ikerketa hau burutu denean, iritzi eta interes ezberdinak jasoak direla, interes handiz jarraitu ditugu beste eragileen iritziak baita ere, baina esan nahi dugu identitate ezberdinetako eragileak garela ikerketa honetan parte hartu dugunok. Izan ere, batzuk interes kolektiboaren alde ordezkaritza daukagun eragileak gara eta beste batzuk enpresa pribatuak izan dira. Esan nahi dugu interes ezberdin eta iritzi ezberdina horrek jasota, Nafarroko gobernuak interes kolektiboaren alde egin behar duela, eta ez duela honek gobernuaren zereginean aldekotasunik izan behar, ez? Apustu garbia egin behar du Nafarroko gobernuak gure ustez interes kolektiboaren alde, eta Nafarroko gobernuak sistema finantziero propioa eta banka publikoa sustengatu behar du. Hori izan behar du bere apustu garbia. Oinarrizkoak diren gaietan baina gehiengo batek adostasunak ditugula uste dugu, eta adostasun horiek linea hauetan batu ditugu. Nafarroko ekonomiarentzat estrategikoak diren inbertsioak egin beharra alde batetik, bai arlo publikoan eta pribatuan, ikerkuntza garapena eta berrikuntzaren garapenerako sektore finantzioaren inplikazio handiagoa izan behar duela, enpresa txiki eta ertainak laguntzeko azpiegitura sortu beharra dagoela, Nafarroko jendartearen lurralde garapen eta garapen soziala orekatu beharra dagoela, eta azkenik, sektore pribatu espekulatiboaren aurrean, sistema finantzieroak aldakortasuna ikusita, inbertsoen erronkei aurre egiteko modurik zuzenena, merkatuaren garapenaren aurrean indartsua izango den sistema finantziero publikoa izatea dela. Albiste gehiago utzi ezkigu gaurko egunak, trafikoak utzitako datuak aztertuta, mugikortasun ereduan lanean jarraituko dutela jakinarazi du Iruñako udalak. Hiria oinezkoentzat eta bizikletatoa zerentzat seguruago
Trafikoak utzitako datuak Iruñan aztertuta mugikortasun ereduan lanean segitzen dutela jakinarazi dute. Hiria oinezkoentzat eta bizikletan doazenentzat seguruagoa izateko zenbait neurri hartuko dituzte. 4 arlo nagusitan arituko dira. Lehenengo azpiegiturak hobetuko dituzte, bigarrenik errepideetako segurtasunerako kontrolak egiten segituko dute. Hirugarrenik bide hezkuntzako ikastaroak eginen dituzte eta azkenik araudian eta segurtasunaren kudeaketan ere baliabideak jarri eta aldaketak eginen dira. Datuei begira jarrita, 2008tik 2013 bitartean urtetik urtera jaitsi eginda autoekin izandako istripuak Iruñan. 2013tik hona baina hazi eginda berriz ere datu hori. Horren atzean arrazoia asko egon daitezke, besteak beste, krisia hasi zenean jendeak garraio publikoak gehiago erabiltzera jo zuela eta autoa gutxiago erabiltzen zela eta baita errepidean jarritako radaren eragina ere. 2013an baina egoera ekonomikoak hobera egitearekin autoa berriz ere gehiago erabiltzera jo da eta horrek eragin du ein batean istripuak handitzea. Horregatik mugikortasuna bere osotasunean landu eta neurriak hartu behar dira modu integralean. Iruñean hartuko dituzten neurri horiek guztiak mugikortasun jasangarrirako hirigintza planarekin batera doaz. Hau da, Iruña herri osorako planarekin batera. Eta Iruñan 2 pertsona zauritu dira zuhaitz bat erorita. Zuhaitz handi bat erori da Iruñeko erdigunean eta 2 oinezko zauritu ditu foru gobernutik jakinarazi dutenez. Ezbeharra atzo arratsaldean gertatu zen esan bezala Iruñeko erdigunean. Oinezkoetako bat harrapatuta geratu zen zuhaitzaren azpian eta suhiltzaileek erreskatatu behar izan zuten. Bertara osasun langileak eta foruzaingoak ere agertu ziren. Oraindik ez dago argi zer dela eta erori den arbola. Nafarroako artxiboak Bonaparte printzearen euskarazko eskuizkribuak argitara jarri ditu. Nafarroako errege artxibo nagusiak Luis Luciano Bonaparte printzeak 19. mendearen erdialdean euskarari naiz euskalkiei buruz bildu zituen eskuizkribuen bilduma argitaratu du Nafarroako gobernuaren atari instituzionaleko artxibo irekia web bilatzailean. Guztira 124 eskuizkribu sartu dira, horietatik 118 euskaraz eta gainerakoa frantsesez, gaztelaniaz, latinez, proventzeraz edota patois eta poitebin hizkuntzetan idatzitakoak. Horiek guztiak orrialde osoz kontsulta daitezke irubebikoitza.artxiboabierto.navarra.esko egunean. Luis Luciano Bonaparte printzaren funts dokumentalaria txikitutako eskuizkribu linguistiko guztiak Nafarroako errege artxibo nagusian gordeta daudenak behar bezala deskribatu eta digitalizatu dira interesdunen eskura jarri ahal izateko. Elkar ilustrazio eta ipuin lehiaketaren 10. edizioa abian da. Lanak apirilaren 9 baino lehen aurkeztu beharko dira. Elkar ilustrazio eta ipuin lehiaketak haurren eta gazteen artean irakurzaletasuna eta sormena bultzatzea du helburu. Horretarako 3 modalitate antolatu ditu haur eta gazteen adinaren arabera. Ipuina ilustratu haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako 1, 2, 3 eta 4 mailatan haurrek peio añorgak idatzitako ametsen basoa ipuin labur argitara gabe ilustratu beharko dute. Ipuinan oinarrituta egindako ilustrazioak A3 edo A4 formatudun orrian egin beharko dira. Margo mota eta teknika guztiak onartuko dira. Ilustrazioa ipuin bilatu, LH5 eta 6. mailakoak eta DBH1 eta 2. mailakoak aurkeztu ahal izango dituzte. Elena Odrozolak egindako ilustrazioarekin ipuin original bat osatu beharko dute. Ipuinek euskaraz idatziak izan behar dute, lan guztiak ordenagailuz idatzitakoak izan behar dira eta orrialde bakar batean aurkeztu beharko dira. Ez orrialde bat baino gehiagotan aurkezten diren lanak onartuko. Komiki edo bineta sortu nahi dutenek DBH3 eta 4. mailakoak izan beharko dute. Euskal abesti bat komiki ala bineta bihurtu beharko da. Komiki ala bineta horren izenburua aukeratutako abestiaren izenburua izango da. Komiki edo binetak eskuz zein ordenagailuz sortuak izan daitezke eta euskaraz idatziak izan behar dute. Teknika eta material guztiak librak izango dira, baina komikia edo bineta alau tamainako orrialde bakar batean entregatu beharko da. Lan guztiak hurrengo apirilaren 9 baino lehen aurkeztu beharko dira.
Jolasak, opari txartelak, tabletak eta Basque Culinary Centerrera bisitak gidatua ikasgela guztiarentzat izanen dira aurten banatuko diren sariak. Laboral kutxak parte hartzea sarituko du. Jasotako lan guztien artean 2 sari banatuko dira zozketa bidez. Sarituek haien ikaskidekin batera Basque Culinary Center goi mailako sukaldaritza eskolaren sekretuak ezagutu ahal izango dituzte bisitak gidatu horretan. Ilustrazio egiten dutenen artean gainera irrien lagunen sari berezi eskainiko da. Eta gaurko albisteekin bukatzeko Iruñeko Aldezarreko inauteriak ostiralean hasiko dira Maritrapuren pregoiarekin. Iruñeko Aldezarra prest dago ostiraletik aurrera inauteriei ongi etorria egiteko asteburuan kaldereroen etorrera ospatu ostean. Ospakizunak ostiralean abiatuko dira, otsailaren 9 arratsaldeko 5 katakraken antolatutako herri txistorra da eta txokolatadarekin. Ostiraleko ekitaldi nagusia Maritrapuren pregoia izango da arratsaldeko 7 Nabarrerian. Leku berean antzeztuko dute inauterietako pertsonen nagusiaren historia. Asteburua jaigirua murgilduta pasatu ostean, astelenean otsailaren 12 Maritrapu erreta amaituko dira festak. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Gaur zerua oso lainotsu egongo da, prezipitazio txikia egingo du bereziki egunaren bigarren zatian. Elurkota 200-400 metro inguruan egongo da eta prezipitazioaren intentsitate handiagoa den tokitan zertxobait beherago egon daiteke. Ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Izotz txikia egingo du. Asteazkenean zeru oso lainotsu egongo da, prezipitazio txiki ertaina egingo du. Elurkota 100-200 metro inguruan egongo da. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Temperaturan aldaketarik ez edo minimoak gutxi jaitsiko dira. Izotz txiki egingo du zenbait tokitan handia. Otsailak 6 asteartea goazen egunak utzizkiun albisten errepaso egitera beti bezala titularrekin. Parlamentuko txosten juridikoak bide eman dio alduguren bozeramaile aldaketari eta beraz hemendik aurrera Carlos Couso izanen da aldugunen bozeramailea. Hau bete terrorismoaren biktimen elkarteak lehenengo antolatu dituen terrorismoaren inguruko jardunaldietara ez da, ez UPN, ez da PP azaldu. Nafarroako gobernua babesten duten 4 alderdiak eta baita alderdi sozialista ere bertan izan dira. LAB sindikatuaren esanetan gobernuak ekonomiarentzat estrategikoa den finantza sistema publikoa sortu beharko luke. Trafikoak utzitako datuak aztertuta mugikortasun ereduan lanean segitzen dutela jakinarazi du Iruñeko udalak. Hiria oinezkoentzat eta bizikletan doazenentzat seguruagoa izateko zenbait neurri hartuko dituzte. 2 pertsona zauritu dira Iruñeko erdigunean zuhaitz bat erorita. Nafarroako artxiboak Bonaparte printzearen euskarazko eskuizkribuak irekian argitaratu ditu. Elkar ilustrazio eta ipun lehiaketaren 10. edizioa abian da. Haur eta gazteek ilustrazioak, ipuinak eta komikiak aurkeztu ahal izanen dituzte. Lanak apirilaren 9 baino lehen aurkeztu beharko dira. Iruñeko Aldezarreko inauteriak ostiralean hasiko dira Maritrapuren pregoiarekin. Eta hau izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta arratsaldeon. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu.
40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.